Inauteriko azken eune. Hemen urtero bezala, Pokari Patxaranga igande pinata ospatzen, guk eta beste konpartsa batzuk etortzeie. Zarretxeen pixkata lehitzen, da urtero bezala, aurten euraldi politia atea zaigu. Hemen ingo dugu bueltatxo bat, abesti batzuk jendei alaitzeko, gero Tolosan beste buelta txiki bat, eta gero babanu jana, urtero bezala. Gure guztu tortze da, gaina inauterin bukaera gaurko honekin jotze du. Hemendik atea eta gero bazkaltzea jun da inauterik gaur bukatzen dugu. Eta etorri gara urtero bezala, post pixkat ematea hemengo aituna monai. Eta, gu eta beste taldeekin, eguna ona pasatzen dugun, da, alaitzitxugun aitunok. Me quito el gorro, me quito la chapela, me quito todo ante la residencia de Yurramendi, ante los residentes, porque venir aquí es una satisfacción tremenda, que me lo paso súper bien y creo que los residentes también se lo pasan bien. Tengo jendea oso gustoa daten dela gaurko ekitaldiakin. Beti dani bizi izan dute inauteriak eta orduan behantzat bada betiko festa bat, Tolosako festa bat eta behaientzat oso importantea. Y supone mucho para ellos el oír estas piezas de carnaval y el que acudamos 4 carnavaleros aquí a hacer las parodias y es fenomenal esto, hombre, es fenomenal. Igande pinata da igandea, inauterik osteko igandea. Eta musika eskolak antolatzen du kale gira bat. Eta urten ateako geha irlandesez. Eta irlandesan kanta joko du. Bada pixkat tabernatan, Irlandako tabernatan jotze zen musika. Egun politia izatea, ez? Azkenen da igande bat karnabalak eta gero ambiente askoik ez dauna, eta gu abiskat atatze geha ambientea jartzea. Urte guztien ensaiatutako kantak abiskat atea eta herria girotu eta musikalkiro eta politia izatea.